Batzuek tenisaren anaitikia bezala aurkezten dute. Goizuntan, padel txapelketa handi bat abiatu da Senperen. Frantzia guzitik etorri jokalariak 3 egunez lehiatuko dira, hoberenetan hoberenak. Txapelketa hori da padeleko maila nahiko handi baten txapelketa bat. Kategoria da P1500. Momentu polita hemengo jokalarien zat, baita ere klubaren zat. Mexikan sortua, bedinezko lau pareten artean jokatzen den erraketa kirolunek sekulako arrakasta biltzen du. Azken urte horietan, terrenuak biderkatu dira eskuinta esker, ala nola hemen zentral elkartean. Ideki dugu leku hori 2021, Covid eta gero. Eta hastepenetik baziren asko jendeak, pilotarariak, tenisarariak, rugbietik ere, futboletik ere, garatzen da asko bai. On progresse assez vite quand même, parce que c'est un sport qui est nouveau. Tout le monde part avec des bases un peu différentes. Moi qui viens de la pelote, c'était plus facile pour moi, par exemple avec les vitres. La défense, et pour ceux qui viennent du tennis, plus au filet. Gaur sailkatze partidak eta afera seriosak bihar hasiko dira, finalak ikusle anitz erakarri behar dituzke igandean.